Irlandara bat, hango doinu gotxo bat, poli bat, herrikoia, eta letra ezin, keminez. Letra polita du, pentsatzeko bere balio duena eta gonbidatzen duna elkarrizketara, maitasun duena, noski nola ez. Eta horretarako beste lagun batzuk gonbidatu ditugu, ez da lehen balia, beraiekin kontzepturen bat egiten duguna, eta soinuak musika eskolako akordeon gaia. Beraiekin, Susana, eta eskatuko dugu